Aizkiriak, zemo zeate, gustu asko esango nizueke beti esaten dizuedana, koske egiteko. Baina ez da, lan erresa, ugi gorrai koske egitea. Animo alkain, gutxi falta eta... Ba, erresago ezatekik, igora oa Niguen dikoska harra gatzezari pa. Lasai hain ere, jatuko atxin. Ia ba, sumatioak laguntzaigun, urtarrileko aldapa oparetzen. Ba, Mexikon ze, ateue? Tequila. Tequila, zer doi? Ardo gozoi bezaldo. Zuek, kantatzen baino, sardu baten. Jo! Putze egiteko eragozpenik? Ez. Sartu segunda, motorra erre baino lan. Asilio! Zer duzu emakumia? Dendan apurra sartu niz. Oin, momentu interesanten nien etorria zeure. Egunon, azkena zein da? Azkena, ba, martxa honetan, Reala Taleti. Berto, irrikitan nago gure ere zerkibarria entzuteko. Ba, pilota tale, hemen txe, gozaltzen, earki batxi, Jose. Zentratu alde. Nik ere nahi nuke izan da jola bezala. Eze asko ikestek aldatu, ezta? Aldapak behartan seitzeik. Eutxe! Isirik onai pagadi, ehorri, aizta, problemek handina etxun aldapan gora. Agar suerteko zebilek ordea. Bai, suerteko adituk. Aldapa honik kaso egin gabe bizideanak. Txotxolo. Hauze izangoan. Sekulako ilusioa zakanata faltzeko izan. Hauden restaurantia, mexicano. Mexikanoa, osoz. Osaba Dionisio de pelota jadea sekununan. Ezten baire osaba Dionision restaurante izango. Nola izangoen ba? Bizi balitze egun da hogei urte eukiko zizkinata. Earki simurtu ba. Txaldi, onda izuela? Zertan laguntza itzakete? Bai, Jorge Negrete emendeu. Also, mexikanoa izateko ea, fitxezuz plaza. Bueno, afaltzeko tokia nahi duzue? Bai, apatzeko asmoakin etorri gira, honen saltu badata. Onomastika, mutai, onomastika. Bai, onomastikatzen ez baren, atragantatuko aiz gaurre. Tira. Zatozten irekin mesedez. Hemen dituzu ekarri. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Ez dira zei usten egin. A ver, entrantes. Burritos. Burritos. Aztu handarraldean. Aia, ba? Ez dira bateaz mugastu ahateko. Ara, nachos. Zer izango teia natxosoik? Ustrian, inazio misionero juntzaneko rezeta izangoen. Ta, pentsatu alduzue? Bai, atea probatzeko natxosoik. Ta Mexikon ze, ateue. Tequila. Tequila, zer doi? Ardo gozoi bezaldo. Igotzen jo neska, bixierri pixkat ondo edurrego zaigunta. Saka! Pues. Había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. Voy a hacernos salsero. ¡México! Usa el rancho. ¡Se poszedł ze neska! Bien soberana. Llama! ¡Acham! ¡Putañalo! Allá en el rancho, allá donde viví. ¡Sirvi! ¡Llama! ¡Oye, México, me dio suerte! Ándele nomás, ¿qué le pasó? ¿Qué no me pasó izango nuke? Illa, purgatu johun naize? Guazemene bendik! Ez dionik ez dina huementa! Defentzi eharra, txokolatia txurroki jatahun izan bagina. Bai, neska! Allá en el rancho grande, allá donde viví. Andile guazimak! Ai, andile guazimak! Aizkiriak!
Atxitxe? Akoratez abixar goxoko zazpidetan junbizazela? Nuela ba? Baina, analizin jusente batzu Paris bakarrik? Zein resientzia juten hasita, malo. Jobo baita, baina zuen enfermera gazte eder hartien enguzea baina. Bueno, ia. Zartutxuaz, kolonia eta gainetako txupilu, kantotxilo garbixak, pijama urdine. Pijama? Zertako? Gau erean pasa behar dezu aita. Baina ez atzen barre bizilua. Enazue barrezientzi batea emango, ez da? Ba, zu jute mazea, nire banua hemendik. Bueno, zue bisot talpako alzase, Fermin, zeuk erungo atxitxorun ospitxalea. Baina, zetan zabiz? Ez dut zen mediku kolesterol altu da kasule? Zetan zaz? Baina... Emongo zut! Jo, zer gertatzen da? Eseri. Gauza bat, dekot zuei esateko. Dez aurretik, esaten dizuet, irudi gogorra direla. Begira. Hau nola kantatzek? Tekiak, ik disimula. Hau, ezin dugu, onartu. Euskal gizarteak bere nortasuna islatuko duen himnoa behar dau. Eta hori, urrengo partidorako, gura dut. Hasi lanean. Edarto, irriketan nago gure ere zerkibarria entzuteko. Lan nona egin dugu. Bantxanta. Venga, mutillak, azkenen aldapia besti eskatzen faltata, koño! Ara, falta zana. Venga, ez dut ipurdi horiek eta animo! Bai, hoxe. I galdapataz asko jaingok. Jaingo txuapa, ni ondo zaildutan naga, galdapa kontutan bote. Orduan eza, jo, kurtarraileko aldapa nola pasa? Hori baino gauza xamurrorik. Xamurra? Oso! Rekostintu jenti hartu eta ontsi esplikako txu ezeinan nire sekretua. Horri esaltzaio invazion daitzan! Mazin dezu! Andre, hau hemengo alda. Ze pasau da. Ze gertatu den. Bakida baimenik gabe traktorian zebilen. Abiadura muga gaindituta. Autoritateari amenazu egin dio eskopetarekin. Irendu egin gaitu. Eta ies egiten saiatu da. Garaitzea nahi alduzu. Gezurra, mosolo! Ni lanen neon eta txapel gaurri hauek! Akatu nahi nun basurdean pare jarria! Zenba pau, berda. Ba, segun, eskopetaren baimena baduela, esan digu. Bai, baka, Beira, hemen txedako gainea. Beira, hemen txe. Baina, hala ere, baimenik gabe gidatzea gaitik izuna ordaindu beharko duzu. Agur, benur. Ama, karnetaka behar dezu baino ja, Urrengoan atxilotu ingo zaitu bestela. Arrazoi du, edo. Ni sortzi urte egin ikasi non, astuak arruakin konduzitzan. Zertat, ordia txapel gorri horiek?
Etzi emaneko hartu sartuko. Aman kontu, Xanti. Vale. Familia, entzun. Topatu urtarrileko aldapai aurreiteko moua. Aldaik zuzendan irabazleantzako zarilla, 6.000 euro. Ba, Agirreneko Tomasik dagoeneko izena eman du. Izan, lehengo etxeko atari, trompo keinez ikusi nun, errezinkokin. Agirreneko Tomasi karrenatan, nire bai ordoan. Bai, baina horteko karreta eta behar dezu. Ba, nik atakoan. Hoi da, ama, ta neuk izango naiz kopiloto. Arge. Kosk! Aurki ETV baten... Estarrin Joserra Arakistain. Egunon. Gazerriko jaskoa mesedez. Tan arbitxute, Gest estarrin Xaxili Karajeta. Nazk estarrin Ramon Serrano. Indar estarrin Ramon de York. Aurki ETV baten karnizerua. Egunon, txikitzea. Ez natuela. Erruiratxuratuko nazu, Mase! Amez gaiztu da. Lo hartuzu ikasten nahi zinala. Zala, keskautana. Aprauketela ustalazoa. Depositua gasolinaz ondo betia olimakazu bai. Azeladoria zapaldu beharko eta ordon, mesaforua gorri jarri aurretek. Tio. Hoi da puramentu zitzaitia, hori. Eskertza izuta limua. Elo. Alimo. Sartu segunda motorra erre baino lehen. Gasolin municipalak. Frenatu katxana batu baino lehen. Aizan, ez aldakin azkarro ibiltzen. Ama, municipalak paso eman dit, ba. Ta nola nahi derantzen matia, gue batzako txorimanu baino gutxillo moitzen da, babuoi. Ama, segi azkarre, kriston karabana iza sortzen da. Bagoaz! Eta, elo, rotondatan zeinek dauka preferentzitea. Azkarren sartzeanak, alasate goazen, ikasitakoa burutik alde baino lehen. Aio! Adio, farrokitas. Aitxa, ondo inaldeu. Zen aiden esatie. Muen arte trakturiakin bakarrik ibilia, eta guen errepidian libre izangoa nahi dunen ibiltzeko. Ez da la peligrosua izango. Gure atarian izan alda kotxe zahatloi. Igual este ondo inkake. Bueno, kontako aldigo gire sekretua. Hori erosin ziklista, haki galgain. Ba, huez gaituk ziklistak, Ba, ez jatzu igartzen. Ez zeukau ire humore aguantatzeko beharrik,
Beharrik ez, baina ziklisten sekretu jakitzea nahi bozu, Bueno, utzi jozu txiste bat beste egiten. Baina, txistiak hemen gu kontatzen txegu, ez da? Bai, aspaldian herri honetan, eroseinek kontatzen dituk txistiek. Bueno, esango aldigu, urtarrileko aldapa nola pasa. Segiduan, zarra uktira bueltien hostian. Txot! Ike, zuruta goko, de dio! Bai, model, earki sartzen zintzure, di bera preska. Ara, hor zituzte kapitalekuak, eta kantari. Bai, oike zuruta goko, baina sikiera kantatzeile. Bai, kantuan, bai, baina behaten... Zabalduaren goxua. Bueno, paroti, postegin nahi guzugat, Txot! Hori! Atu, bilurripe! Antxene daten ari nintzela, neutxi zitzaidan basoa. Apela, hordika! Zuek, kantatzen baino, sardu daten, dio! La hostilla! Arriba, zuba. Xua dabe, Julian? Bai, gango ez da ba, probatu nahi zu, inosi da horia. Urrena basua hauste olimek, mingainakin garbitu beharkoek, atio! Joder, jefe, errazu da jartzeaiz. Beharko, jendilaje honekin, kapitaleko gaina. Ba, pentsazak erreziruak izan balia. Ai, Simon. Geldo bai. Sagardero, lasaitu galtzea! Gure kuadrilak, Moskoran branko, eta gainera soltero! Bai, beharko, soltero. Sardu bat baina pulamentu gehiago espalina zola arra jotzen. Nik sardu edaten bazekaz, ba, pulamentua. Bai, sardu edaten baino, beste hortan... Beste hortan zer? Sardu egin, emakumekin bezala. Parri, sirvasi usted mismo. Gaur nez autoak eskaladan bilan emotek. Gustan atxio motel, gaur mahinak kantu egin diago. Bai, horratzen koru bat, ahi baritontu da. Bueno, isilik orai da irikizak gozoaren etorri ja. Oi. Gusto hartu dio gazkenian, Ze, parran bai? Ez kantuari. Bai. Holianen kupela. Sardoa du epela. Oita marna euro. Oye, oma, kontrola, geldi, sartu atrasa guazen. Presen, egun zatxe tranquilo, ¿vale? Ez da Bin Laden erongo bagin nube. Arratxaldeon, kontrola, gelitu motora. Putze egiteko eragozpenik? Ez. Ederkio. Zeba askaldu duzu gaur? Euskerixia, sopia eta tortilla frantzesa. Bueno, eta gero ardau puskate Rioja. Urteko da, Ez tarritxea bustutzeko lain. Bai. Putze egin. Putz, gehiago, nahiko. Tortilla frantzesa esan duzu? Bai. Bueno, patata batzu be bazauzkan. Ba, tortilla triste batekin da zopakin ez da hau ematen, 3.400 kaloria. Hombre, entremez batzu be janditxu. Esan bada, Jesus. Bueno, kroketa batzuk eta... Zebez, gauza gutxi, beste fogaraz puskat. Bai, fua baino gras gehiago izango zuen. Ze 3.400 ez dia hola ematen, Seguru zarea, gente. Honek ez du gezurrik esaten geho. Ai, nei, useda lotzia. Sentitzen dut, baina gidatzen jarraitu nahi bauzu, bakizu. Bai.
Carla. Hala, hasi zaite estiramendu batzuk egiten, gero flexio batzuk, amaitzerakoan berriro putzin dut. Una pasta was man. Ez. Goziak nago, ze jango de eta matxo. Amatxo, baina bueno, Fermin, mesedes, Jolin, umin moduan tratatzen ez zuta? Hoxe zata, ume handixe. Ba, ni ere goziana, da ez dut entenditzen zeatik inbeharten denok dieta, kolesterola atxa baldin baka. Ba, behatu, gamonetan dano pasain gazelako. Da ondo torriko asku bizka zaintzi. Igual, residentzin txuleta arda jangoek? Residentzin, sopa eta tortilla frantzesa. Zazea faldu deu ba? Espinaka tortilla xistrin bat. Bueno, urrengun aldrebe zein gau. Zeukeina faxetan jarri, jan eta keja. Bueno, ni zerbait jatea nu. Atxa, nahi ikarri txokolatia eta natadun kopa oitako bat. Ta nahi natilak, baina basarrik osni egindakoak ta gainean galleta, Batu izuen nahi zuena. Gure meikuga, Azte humoria? Humori ez, atzo ligei manela. Aizu barkatu, 2 ordu amazketonekin da, inorrak ez dikasik egiten. Noiz da nire... Bai. Jetz, hombre, nire kontu. Ba, jetz, hombre. Bai, barkatu, Kas manzana bota izut. Ez da kas manzana, nire analizik dira, txotxolo! Bai? Rafa, mesedez, respetu bizka, hau amuratu izure. Atzo ze, liga bolgenula. Ta nizin bat guen honekin, ja ustu intzait eta... Ba, bete berriz. Bai. Síndrome Beethovenena. Konforme batxeno, Erorte. Bueno, emergentzia. Síndrome Beethoven zer daba. Apianuan tapakin, zeako zea repatzia. Mina batza, Aio! Aio, bai, fitipali! Ja, urrengua! Para ver. Jangoiko matxi, baina zer dori? Egunon, azkena zein da? Azkena, ba, martxa honetan, reala taleti. Goño, zui baria basatuta futbolinian jokatzeko kategoria. Ez da, barregarria gure arazo larria. Koño, ba, kasu polita benetan. Ze nahi duzu, Ba, metxak egin. Ala bestia. Metxak? Ez ez, joe, banatu nahi deu. Zer itzaizu zuri? Bueno, ireki haua. Gau zertako dago banatu nahi deu. Bueno, lasai, hau beti egiten dugun tramite badata. Esan 33. Bueno, zuen kasuan, 66. 66. Banan duiko zaituztet. Prez zaudete? Bai, garaia. Baduko gogua, ana jau ondotik entzeko, behingoz. Bai, nire kulpa beti ez? Nosa fastidiau. Ta ostiraletan moskortu zenien ze? Ze honen balantzak ikusteko ja, Balantzak, ta bespa ze, Ze okurritu eta bespa bateo zizun. Ikusi, bea urtebete, bea serita, eta ni korrika onduan. Venga, astu gauza hori denak, Venga, orantxe konponduko dena, tira. Venga, kirofanola, venga. Eta bi horiek pea inda, zentia, imutza eta beroki. Ba, el dúo dinámico. Hombre, Rafa! Escándalo, es un escándalo. ¡Cachando! ¡Cos!
Zina jaun Andreok, sinestezina! Zorionak, Mikel! Bi astek pasata gero, deskubritu duzu galtzerriak ez direla labadorara bakarri joaten! Andri, etxetik fandaretik, paseta berri bat deskubruten hazinez. Bai, adibidez? Hombre, bakartak norbera jaso bitxuela burutik. Kartero egiten zuela, gora igokaian. Eta gogo lantiena, komuneko tapan gehatzen zixatu zizkinak, horrek ez dila bakarrik ebamoraten, zubaz egiten. Bai, eta galtzerrien panetri eta gero, zer egiten duzu? Gaupatik, neko. Pixeri igual komuneko ez, oiko izere kamixo. Gortuta gehatu dieta. Ba, gaur gorko ospatu eta biharkoa ikusiko dugu. Ba, zorionak, Mikel, eta goazen ba! Bueno, hain gizki etzate geratu, Baina, zuk ikusten lezun nola utzi gatzuzun. Zu, inutil bazea! Bueno, eske azine zebagitzen desnek izen nola joz eta... Bueno, hain gizki etzate geratu, hombre! Baina, hau txapuza bada, bizkarretik lotu gaitu lehen asko sobetak eunden. Bueno, orain ez dago zu elkarri aurpegira beratu beharrik. Tingo tipo! Haupa, txabalota, ze, oainek asmanzanakin? Desde logo atzaizu erniekin goe, hoi da patxara hoi. Zuzen nahizu? Zer nahikoet ba, analizikitea, berriro poto guztia bete berri zen net. Jo, daukazu meritua, Autana betetzea berritzen. Argi poto horrekin! Nire botila nire analizikoen ize hosti egin mierdete! Ba, bete berriz, bete! Bueno, erreza da, eroste erreza, hainbeste komedizio honetarako. Aldapixo da benak, bakakik gero jetxinbia da bela. Hori do sekretu da. I, ahora joteko gokino, ze? Espa, me aldapa gora, buelta eman dagoen. Aldapa bera bihurtzen dok, hori dok sekretu da. Lagundu! Apa, dilasai, gutxi gehatzen zaigeta. Eutxi horri pagadi! Venga, heldu pagadi! Eutxi! Kask! ¡Se pasatea! ¡Conejua! No, conejua no, Dayola Danger! Dayola Caution! Peligros! Exit! Guzigulu! Atara, potayola! Bueno, vale! Zuek ikusiko zuen! A ver, vos, Dayola, vos! 5 Dayola, loco. Esto va a ser peor que Hiroshima. Dayola!
es un boludo, tontón. Así es. Barkatu, importa zaizu jendeak kexatu egin zaigu zigarroa dela eta... Haien, barkatu be, kontatu gabe izan da. Burua etxen utziko non. Bakizu jendea nolakoa den. Lasai, kitxo. Dena ondo? Pilotazaleok! Gabon dizuela, Josean Tolosa, Gabon. Be jondeiala, Xavier. Berriro ere hemen gaituzue, ETB kantxa saio hauntan. Gauza jakina da, Tolosak eta biok garrantzia ematen diogula arropari. Zaldala, Josean? Bai, pelotazalek fijatzen maldimaia guk erropan dirutza ikaragarri gazatzen ju. Xavier, barkatu ja, baino gaur oso dotorea, Eskerrik asko, saiatzen hau behintzat. Kolorek eta oso ondo zen ditu. Bai, kombinatzen dituk. Bai, beti ere klasikoago, baino ire dotore etortzeiz. Bai, ni klasikoa nauk, Xavier, baino ni pentsatzite elegantzie ikaragarri zekat, Bai. Eta hori dela eta, ze tendentzia datozte gure frontoietarako, Josean? Bai, oan ikusiko ju bezala, diseinadore famatuenak eta ikusiko ju ze erropa klase eta ekarriko iguen urte hontarako, Eta barkatu ja, Xavier, baina ikusten egan bezala, erropak eta neko arraro dituk, kolore biziko dituk, baina nik pentsatzeit ez ditukela euskal pelota zalentzako erropak. Okagien bai, gizonezkoak zerbeza eskutan duela. Bai, eta modelok ikusten jun bezala, nei barkatu ja, Xavier, baina nei entzixiak gaurko uneko modelo gustatzen, ze saldaiteko, zerek, esur da saldituk, ni nahi goizkit, bakarri bateko modelo bezala, Sabrina eta Brigitte Bardok eta oik asko zekit guztetzen zixiak. Amatu, izan zen Sabrinaren ze hori. Titiua. Bai, guatzen baldin badai, Xavier, titiarek intzin zea eskapa ikaragarri izan nuen, jende guzti hau zabalik gatu gitzuan, eta pelotazaleke, bai. Eta hori ekiditeko, oraingo modelo hauen itxura hori ekiditeko, zer proposatzen digu? Esan barrazeok, Xavier, dudipare, gaur egungo modelok eta ez die itxuraz jaten. Goize jegitzen juk, eta bi almen rasistrin jan, hoi jaten maldi maie... Eguerdin letxu osto batzuk, eta... Bai, eta ez die, alimentazioa ez die bate ondo zaintzen. Eta nik 50 urte zamaskit, ugarten, bizitzen, mundu hontan, eta 50 urte zamaskit, katiluka kafesne zopakin gozaltzen. Baita ni ere, baita ni ere. Eta horregatik gaur gure gazte jendeei eta batipat neskei eakusiko diau, nola gozaldu behar dan itxuraz, Eta hemen ikusten zuen bezala. Bai, Josean. Katiluka kafesne zopakin zer dan esango dio, eakusiko digu gure gazte jendei. Askotan bakizu, aurreko uneko ogie sobratu iten da, Xavier, eta txakurrentzako eta botatzen dugu, basura gutendek. Hauntzantzat, Bai, eta pena hundiedek, Olako ogi goxoa bakik, gaur egun unanoi esan marko ziau, ogi egun batetik bestea gortu itek, eta gara baten zuen horrekin pasatzen. Ogia bakarrik ez? Bai, egun batetik bestea. Eta, bai, Josean, garrantzitsua duk bezperako ogia izatea, ala? Bai, asko zeko osoa gatzek, bestela alperrik basura bota barren, bakik, ogi zarra hartu, eta zopa batzuk ituk, katiluka kafesnen, eta oso goxoa gehatzen dek, Eta azukrea, botatzen aldiok? Bai, azukrea, hola, gozozalea deke jendei. Pilota mundukoa beti esaten dio, gozozalea. Bai, gozozalea dek, Eta orduan, azukre pixkat gainetik botatzen jau, hola pixkat, hola, zatuko ju. Paperare, barba, junde. Ederki, hemen txe, osasungarri den gozaria, janez. Bai, Xabier gaina hauen goxe puntu ezekat, Ba, mote. Eta goxoa asko ziok. Horregatik esatez jo. Ekonomikan gainean jarri, eta gustatzen den arte. Bai, gazte jendein da esan barraziok, gaur egunen Actimel da, txoko krispiz da, aloe vera, eta... Bai, horako zerrikerik ez zetako balio. Nik 50 urtez ezkat, eta behiratu, ze beso zuzterrak eta ze gortuz mirainak. Eta gerriti bera, ze esanik ez? Dudipan, Xavier, kerten polite. Eta horregatik, nik esateit, goizero, katiluka kafesne zopakin hartzea, komenigarri edek, jende guztintzako lanea juteko, ofizina lana egiten batek, goizten hau hartuzkeo, ordenadorekin asko zen guztua egiten lana. Oideke, torren jau. Bai, goizen amaiketan bestela bakik, amaiketako imarratzeok, eta txoxo muturen bat ojateie. Pilota zale, hemen txe, gozaltzen, earki batxik, Josean. Pentsatzen aldek. Bueno, eta earki batxikek badik
aste hontako proposamena ere. Bai, guain arte ikusi du, lehengo modelon bideoa, atzean jungatxik. Eta ikusi du, erropa asko, etzeok jazteik, jazteik etzeok. Eta horreatik, earkikatxik enpresak, ateik, bere erropa ateradik. Pret a porter. Bai, earkikatxik kamiseta, hemen ikusten diau, politi askoa. Dotorea. Kolore kombinazio politia. Aukerra politia egin du. Bai, galtza bakeroekin da, panazko galtzakin da, oso egoki iruditzen zaiak. Tamaina ere XL, M, S eta denetetik. Taia guztitako kamisetak ateizkiu, Xabier? Ederki. Eta gero atea diu sudadera, esate zaiok, erderaz, honi, eta ikusten zuen bezala, hemen pelotarin argazki ezekau, politiaskoa, eta atzen... Hori du. Amezketa jartzeik, oain gaur egunen oso modan zeok, nik kontatu nauk, Jamaika eta Italia eta... Brasil eta olako. Olako kamisetak eta... Badu garaia ere, hemengoa. Dudi pare, Xabier. Ez tegit, behasengo festa eta olako jertxekin da. Da, igual, neska gazten bat gertuatzen zaita zunu guazea da, buelta mateioak eta... Dana esana dago. Oidek, amezketako eta pelotarie gainea, Xabier? Orduan, konversazio hori ekidinal izateko garrantzitsu, ba? Bai, eta... Joteko. Zuzenean jumardik, oidek, txapa gainea. Hori du. Ba, eskerrik asko, Joxen Tolosa. Iri, Xabier. Zuei ere, eskerrik asko, eta datorren astean ere, hemen izango gaituzu, ETB kantxan. Izan untxa! Egon guatxik. Hau, uxua zareta bugaten berko jo, Bai, ozten ere, Xabier. Bai, ozten ere. Oztea ez egona, Baina, baserriko esnea berdik. Zegoen gaur egunen desnatatu getoik barrezi balio. Horrek ez. Goxk! Amabos urtekin galdu zen hola? Ni adin horrekin Exin Castillosekin jolasean ibiltzen itzan. Lupita haukan izena, errekagoa geratu nahotzan etxera, tegun baten, bueltak emon biharrian, zast, buelta emon bostako bian. Ize, zera ekin ino, ma. Edadia? Bueno, mediaren barruan nago. Medixien barruan? Auxilio! Auxilio! Baina, zer duzu emakumia? Dendan lapurra sartu diz. Oin, momento, interesante nien, etorri behar zeube. Etorri mesedez. Venga, bueltak. Pentsaten gendu baino egun balen hau etorri gazo porretatik eta lapurra sarturiz. Ai, que nervios. Zer, Jose Ramon, sartuko gea. Sartu ba, venga, sartu. Venga. Altzatu eskuak! Alto, polizia! Listo, konponduta. Pareja gazte bazan. Zo sartura be. Izaskun! Ezagutzen duzu? Ez dut ezautuko baneura nabide. Izaskutzetan zebizen hor barrun. Elkarria utza gentzen. Baina ez guazten bakon bibentxixetan. Bai, honeaz. Zuzuk usten ama. Que desgusto, Izaskun. Ez altzarete gaztetxo hiak horretan ibiltzeko, Bas pentsa, median barruan gaude. Zemat urte euskatzea? Masei. Jo, gaizka, ipe amasi urtekin ineban orduan, Ezin Castillo alagata, belaxe, espabilao. Kontxita zen izena eta etxeko lanak egitera etortzen zen etxera. Erkiasko izitxuen bere etxeko lanak, Txirriki. Bueno, venga, sí. Ala, venga, bete zue ondano tripitea onoide, venga. Ani ez. Ezu ez, zu zapatero morun ordu batak arte ez altzako. Txabal, utzi bizitzen, Utzi, programa bukatu arte. Janden guztiak ino baina, aber zeinek hartzen duen lo. Batu Fermin, Gabe bustin bueltak abelibi basa, obaso amentxe sofan gehatu lotan, zen deskantzan berdo. Ama, nahi bezu jungo naiz ni bilarratxitxak ineutea. Zu? Etxeko biharrak etxeko eza kapaz da, atxitxe zaintzea zeu, ez da, bueno. Ni, arki morako naiz bakarri, Bai, iez morun, mus partidak antolatzeko, plantakukin. Gure eta beti izan da soziablia, nekane. Nekane, lehen ose esan diatzu, pijama urdina sartu jazula. Ai, granatia nahi jo. Azti da gure eta enfermerekin pintxatzen, Goxk. Gabon eta ongi etorri Euskal Kantzino honera saio ontara. Gaur, iparraizeak doinu goxoak ekarri dizkigu. Bikote ahaztezina, Peioa eta Pantxo. Bueno, Pantxo eta Peioa. Bueno, bi kantari bikaina hauek urtsintxa kantuaren bersio berria ekarriko digute. To! Da jola kostatuan tantaka, atorratik atorrara. Zuk erradazu ama zehendako, ezin direntxirentz bestela. Nik ere nahi nuke, izan da jola bezala. Hain gorri, hain trebe,
zikintzeko libre. Nik ere nahi nuke izan da jola bezala. Hain gorri, hain trebe, zikintzeko libre. Da jolak orgainian zintzilik buruz bera lokarritik. Zuk erradazu ama zehendako ez danko menilaterik. Nik ere nahi nuke izan da jola bezala. Hain gorri, hain trebe, zikintzeko libre. Nik ere nahi nuke izan da jola bezala. Hain gorri, hain trebe, zikintzeko libre. Da jola karraskuak, karroka, jango dituzte goguakin. Zuk erradazu ama zehendako ez dezakedan egin berdi. Nik ere nahi nuke izan da jola bezala. Hain gorri, hain trebe, zikintzeko libre. Nik ere nahi nuke izan da jola bezala. Hain gorri, hain trebe, zikintzeko libre. Zu nortzira? Ni Pantxoa? Pantxoa niniz? Zu pilo zira? Pilo? Pilota? Pilota, Pantxoa? Pentsolaia? Pentsolaia nor? Pila? Ja, norbait badaki nor den nor? Hainbeste eskiara gora eta eskiara bera, azkenean txagixan iso edo jetxe miara izen. Hil askuran, jetxeai horti, favorez. Eta zantzak pulamentuzko zehotze bingo dati, jetxeai bera. Uztak bizikleta hori, eta seizak bergara aldea, dajolat, lasai jatea, dios. Bergara aluzko dok. Bueno ba, unai. Eta ekipo, jetxi bera, bingo datik. Eta zuek, bultzatxo bat eman nahi behi guzu aldapan gora, bakizue, zazpi bat batea esame xabiali. Guazemank! Prest zaudete? Gara garaia, hanau hori, Prest zaudete? Frenatu, katiako dugutan! Baserriko esnea berdik, zegoen gaur unen desnatatu eta hori bat ez balio. Horrek ez. Eta jaman ezin egin ez. Hostia, hostia, tío, Joder, la hostia. Neo, kantigo, te hostia. ¡Mira, rayo! Un, dos, café para dos. Cigarrillo a medias. Saltzu nintzen, mitxura. Nire ama iker. Daiola! Azkenen gustu hartu diok, Zeri. Ea, kiatxik.